arratsaldeon eta eskerrik asko, bai, arrasaten bizi da nire familiaren parte bat, eta oso gustora etortzen ez beti, eta hemen zaudete ezagun asko, oseak, postu naiz bai, zuek ikusteaz. Bai, gainera Bego Zabalak proposatu zidan elkarrizketa bat dira feminismoaz, eta orduan, beti bezala, bidaldi galdeteria, eta bidaldi zinanean galdeteria ez egoen ezer COVID-aren inguruan, otsailan. Eta nik esan nola da posible, Bego Zabala batek feminismoan erreferentzia badana, niri ez galdetzea, edo ez proposatzea horrek ez egiteko biok zanera. Eta luzenean eta galditu ginenean esan nion, nik itzen nahi dut honetaz, ez dakit nola, baina nik eskatutan egoen zeitzen zitzaidan eta iruditzen zait, badakigula kolpatu gaituela gizarte moduan pandemia, gu guztio gaude kolpatuta, hitz egiten dugu, kezi triste, kezi nekatuta, etengabe gaude horrekaz, ez da, arrara gaude, feminismoan ere gaudenean ere, baina nolabait gero feminismoaz pentsatzen dugunean zer egin, hori ez da esplizitatzen, ematen du aparte gaudela. Ez dakit gaur egun gero eta gutxago esango nuke, baina lehenengo hilabetetan ematen zuen, feminismoan elkartzen gara, zer egingo dugu, zer egingo dugu martxoaren 8an, ez dakit, nik oso, gaur egun bidezuk eskatuta nago, uste dut, bai egoera eta bai feminismoaren egoera, momentu honetan, ez dakit, pentsatu dut zer gertatuko den ez da.